Batez ere horrela zarela eta horrela maite behar duzu zure buruari. Beno, ni jaio nintzen zanbo oinekin. Oina zanboak, ez dakit nola esaten den plantak, horrelakoak barrurantza dira. Bi bakuntza egin zizkitaten oina bakoitzean. Nire gorputzarekin konplexua daukat. Ez hitzaten gustatzen ez nire hankak, ez nire besoak, ez da aurpegia ere. Ni betidanik oso argala izan naiz. Izan de konplexua eskumuturrarekin, ze beti izan dut oso fina. Betidanik uste dut argalegia nagola eta horregatik hasi nintzen gimnasiora joaten, pixu gehiago hartzeko eta bar. Txikitatik hasi zen hau, 12-13 urterekin hasi nintzen nire gorputzaren itxura zarduratzen. Bai eskolan ikasi dudanean, eta baita handik ateratakoan izan ditudan irainak eta beste hainbat gauza. Eta beti ikusi jendeak kalean eskumuturrakin pixkat lodiagota dena, enbidia edo lako zerbait ematen dit. Hortikan hasi zen nire potoloa egotearekin konplexua. Bakizu nola diren eskoletan beste mutilak eta... Eskolako mutil batzuek potola deitzen hasi zirenean hasi zen konplexu hau. Nera bezaroan. Desberdina bazara edo zure gorputzan gauza desberdin bat baldin badaukazu, normalian hor jo egiten dizute. Ikusten zu ordenak jazitzen diela, altuago egiten diela eta dena. Eta nik uste nintzen berdin, altura berdinekin, beso berdinekin eta dena. Orduan, uste dut hortik datorrela konplexu hori. Eta hortik ni kezkatzen hasi nintzen, arduratzen, ispiluan begiratzen nintzenan, ez nuen berdina ikusten, ez? Fisikoki naizen bezala orain, txikitatik izan dut, eta eskolan hasi nintzanean, klasekoek ez zuten ulertzen zergatik nintzen fisikoki behaiek baino bizkat potolagoa. Eta hor hasi ziren gehien bat irain guztiak. Orain egia zan ez da konplexu handi bat, baina eskolara joaten nintzenean oso preokupatuta nengoen eta adin horretan segurazki zaila izan zen niretzat. Suposatzen dut, batez ere sare sozialetan eta beste pertsonen gorputzak ikusita neriarekin konparatzen hasi nintzen eta ez zitzaidan gustatzen. Eta nik uste dut hori izan zela hasiera. Gogoratzen dut, uda batean, kanpamendu batean geudela eta hor egin behar genuen ibilbide luze bat, 18 kilometroko ibilbide bat, eta hor oso nekatuta nengoen eta min asko neukan eta laguntza izan behar nuen ibilbidea bukatzeko. Bai saiatzen nintzen tapatzen. Bai, segurazki beti. Beti saiatzen naiz ondo ibiltzea. Nire gorputza ez, konturatu naizelako, nire konplexua distimulatzen saiatzen naiz. Potolo egotearekin konplexua daukaten beste pertsona batzuk, arropa erabiltzen dutela, nahiko handia, ez? Markatzen saiatzen ez direnak. Oversized arropa jartzen hasi nintzen. Alotxa amatezialako. Kanpotik ez ikusteko eta nire buruarekin hobeto sentitzeko. Beti gelditzen zaizu buruan zer esango ote dute beste, baina gaur egun esan dezaket konplexu horiek joan egin direla. Askotan egiten dudana da eta konturatu naiz eta horri buruz hitz egiten egon naiz lagun batzuekin. Autobusean jaikitzen naizenean tripa sartzen dudala. Batzuetan ez ditut prakamotzak erabiltzen. Leheno bai, bazegon uda baten, kuadriekin ginela eta kuadrillak denak manga motzean ez dudanta dena eta ni momentu hortan egon jertxe luze batekin. Zenbatezian kriston bildurra ez, edo jendeak zerbait esaten ere besoen inguruan, edo farre egitea, orduan betidanik horri izan dut. Zerbait esaten badidate normalian ez zait inporta, edo nekatzen dit normalian beti esplikatzea zergatik dauzkanik hanka eta oin hauek, baino esango nuke berdin zaidala. Sobre todo besoetan fijatzen dira ez gorputzean, beti esaten dira, jo, ze beso fina dituzun, eta beti egiten zaten gesto hau, ez? Hartzen zaten besoa eta egiten zaten hau. Eta ni, jo,
Ez egin hori, ez, kriston komplejoa dakarne besoekin. Beti, ze beso finak. Bai, uste dut, konplexuek dakarten gauza gutxi dira, baina gauza honen artean hori dela bat. Besten konplexuak eta momentu zailak ulertzea ahalbidetzen dutela, eta horregatik uste dut beste pertsonak ere ulertzen ditu dela, eta konplexuak baldin baituzte laguntzen saiatzen naizela. Noski jendea respetatzen, bakoitzak bere konplexua ditu, eta ni beti respetatzen hori. Zu jakiten badezu edo, zu badakizu gaizki pasatzen dela horrekin. Osa, ni ez dut, igual pertsona daka belarrian zerbait, eta ni ez dut esango, bida zer dakazu belarrian, ez? Igual pertsona horrek konplexua daka belarri horrekin, nik ez diot ez zer esango. Zer ni badaki zer den konplexua izatea. Besteekiko ere ulermen hori daukazu, eta laguntzen saiatzen zara, konplexu horiei pixuak kentzen, ez? Naiz eta gero zuri aplikatzen zaila den, baina besteekiko ulerbera naiz. Bueno, konplexuak sortzen dira, inguruan ikusten diren momentu edota hitz ezberdinak gertatzean. Beti daude komentario batzuk, ez, zure inguruko jendeak egiten dituztenak, ez min egiteko, baina ez dira konturatzen agian eragin txar bat izan dezake dela, eta orduan horiek uste dut direla, edo hori dela jatorria. Guztiok ditugula konplexuak eta askotan gizartean sortzen dira, ez? Nik uste dut, ikusten zaren ispilu aurre baten, edo ez zaizunean zerbait gustatzen, hasten za igual bukle baten hor, uste dute, bukle baten eta igual horre sortzeizu konplexuak, ez? Gizarteak beti eragin izan du konplexuak izatean. Adibidez, gizarteak uste du gu bezalako pertsonak, hau da, fisikoki potzoloagoak dianak, ez daudela ondo ikusita. Bizigaren tokian kulturalki ondo ikusita dago besteak kritikatzea, besteen itxura batez ere, edo besteen bizitzak ere, baina itxuraldetik asko egiten da hori, ez? Eta nik uste dut gizarteak eragiten duela, eta gaur egun boom bat dagoela sare sozialekin, eta horrek ez du laguntzen. Argala zaudelako ikusten zera ispiluan, eta zatez, ze argala nagonez, eta hasten zera igual jaten, eta ez zera loditzen ezer orduan horrek, alizu sortu konplexuren bat, Oraindik txikiak diren umeak ja badaukate TikTok, Instagram eta horrelako sare sozialak erabiltzen dituzte bere egunerokotasunean. Azkenean hor ikusten diren gorputzak batzuetan ezin ditugu guk izan. Konplexuak okerrago eraman ditudan etapa edo izan da nerabezaroa. Ez dago inoiz adin konkreturik. Nire kasuan adibidez, nola txikitatik izan dudan, txikitatik eukidet inseguridade hori. 15 urte edo 16 urte nituenean hor gaizki pasatzen nuela, eta adibidez mutilen kasuan norbait gustatzen bazitzaidan inoiz ez nuen esaten edo oso lotxate izan naiz ere, horrek asko baldintzatu nau. Baina nik ezagutzen dut jendea orain hasi dela inseguridade horiek eukitzen. Hau lantzen hasi nintzen psikologa batekin, eta horrek ere asko lagundu nau. Nire ustez konplexuak gizarteak eragiten ditu edo bultzatzen ditu askotan, baina gure lana da ere hori lantzea. Ez beldurrik izateko? Zu gustora zaude, jantzitakoarekin? Zu gustora zauden bezala? Ez egin kaso besteak esaten dutenari. Kontuan izatea, zu horrela zarela. Zuk maite behar zarela. Konplexuak alde, garena, eta jazta. Ez konparatzea zure burua besteekin, baina hori esateaz da nekoa zen, nik ez dut hori betetzen. Bestei laguntzen saiatzen izenean hori esateiet, baina gero errealitatean ni ez naiz gai hori egiteko, eta orduan pixka ez arraroa da. Normala dela. Mentalki ondo egotea, emozionalki eta zuzaren bezalakoa onartzea. Eta jazta, ez date konplexurik. Asko maite behar duzuela zure gorputza, zure bihotza eta zure burua.